Alde batetik galestik joandakoak zeuden, erreginaren agindupean, eta bestetik Argentinako diktatorea defendatzen zeuden galestarrak. Argentinan galestar asko bizi baita eta zonalde batzuetan galestarrez bakarrik hitz egiten da, Patagonia aldean. Elkarren kontra egin zuten borrokan. Lubakiaren bi aldeetan entzuten zen hikuntza bera. Bada, ematen du gerra horretan sartuta gaudela oraindik. Eten egin zuten Merediden jarduna. Gurekin batera afaltzen egon zen gizon nagusi batek koilara hartu eta kristalezko edalontxiaren kontra jo zuen, isiltzeko eskatuz. Bere burua aurkeztu zuen. Gabon, Fred naiz, naturalista, eta gauza bat entzun dezazuen nahiko nuke. Hori esan eta zede bat jarri zuen musika ekipoan. Txorien kantak ziren, txio, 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 txoriak. Zenbat egazki montatu dela uste duzu, galdatu zigun gero. Bat edo bi izan zuen batak, hiru lau, bestiak, ba ez esan zuen Fredek. Hoge kantu mota dode, hoge txori ezerdin batere kantatzen. Eta txorien egin berikoenen irostalarekin letu zuen. Zuek entzunda imaten, zuen txoriak zutela kantari. Nik beroge utezun zuen ildatitut txoriak basuan. Ez nuen ulertizin haien kantuak baina benekien, zer sentitzen zuten. Benekien noiz ziren utz idu goz, benekien noiz zuen gatzen balat jodia idu maiteminez. Nik loak duen, utzak banan, ulertu ez ditudan aren, benekik zer izan naki zendudaken.